Beira, nik uste editorial horrek baduela oraindikan nahiko interesa. Zeren eta gu oso ondo gabiltza eta bertzaren mundua oso gustora dabiltza, ba Madriden kontra, Wert legearen kontra, eta zenbait juezen kontra, eta bar, eta bar. Oso gustora sentitzen da. Baina kontra gauza bada, baina guk zein da gure proposta, zein da guk pentsatzen duguna. Eta guk ez deu zenbait momentu honetan posibilitateik akordioak heltzeko. Zatik, Euskal Herrian nahi duguna esango deu, baina ez geha mezu, ez geha alako ejemplu bat, ereduak, konsensoak, akordioak lortzeko. Esate baterako hezkuntza. Gauza bada guerren kontraren, guer legearen kontra egotea. Hori gauza bada, baina guk ze pentsatzen dugu. Zein da gure modeloa. Gu ez geha kapaza, momentu honetan gu kurrikulum konsensuatu bat eukitzeko. Barkatu, oza, oinarriak oraindikan ez daude. Eta bada izkina batetik bestea, halako akordio falta ikaragarria. Orduan nik horrekin, garai hartan hori esan genuen, eta nik uste oraindikan ere positiboa dela.